Bai, oso garrantzitsua eta gainera nola izen denez, uste dute partidu oso serio bat egin dugula, partidu oso borobila, egia da bigarren zatian izan direla golak, baina lehenengo zatia ere oso ona izan da. Behar bada gol aukera argi gehiagirik gabe, baina partidua oso kontrolatuta izan dugu eta beraien gol aukerak oso gutxi izan dira, ez? Bai, azkenean, albiste pozgarria hori da, ez? Lehenengo 7 jardunalditatik bostetan utzi dute batea utzean eta gaur 3 gol egiteko aukera izan dugu eta gol ona gainera eta, behintzat, konfiantza aldetik ondo etorriko zaigu, baina jarraitu behar da, gainera datorren astean 2 partidu jarraian, etxetik kanpo, baina egia da egoera hobea delaz. Bai, nik uste dute joko aldetik ondo, gero defentsan ere oso ongi izan gera, bai presio aldetik eta azken txanpan berago defendatzen, baina uste dute Ariaren defentsa hori oso ona izan dela eta egia da beraien gol aukerak ez dira izan, ez? Bai, azkenean, uste dute ez dela erreza 3 partida jarraian lortzea maila hontan, baina uste dute taldearen hobekuntza horren ondorioz garaipenak etorri direla, ez? Uste dute, adibidez, Leganesen aurkako partidua hemen Ipuruan ere partidu ona izan zen, baina azkenean porrota jaso genuen, baina egoera hobetzen dijoa, baina jarraitu behar da. Vale.